Txirritaren lagunak egunon gaur txirrita Urruñan dago. Zeren eta herri honek haunitz pilotari ospetsu eta famatu eskaini baitauku. Joan den mendean Dongaitz anaiak eta berrikitan Deskurra aita semeak. Jean-Baptiste Deskurrarekin egonen gira gure egunko ari gorria izanen baita. Sortu baitu, orain dela zenbat urte, eskupilota deitu kirol elkartea. Gaur, gure txirrita, Euskal Herriko kantxetan eta trinketetan, txapelduna ez dakit, baina pilota zale, sigur aske baietz. Egunon! Egunon, batit. Egunon, jande. Mil esker, benetan eta gure gomita onarturik. Mil esker zueri. Nere aurkezpen tikian errandutan bezalaxe, pilotazale zaitugu. Izan zinen ere denboran, txapelduna? Txapelduna behin, bat uste oitameko orten dituen. Eta ziagoak egin, Champion de France. Hori txapel handia. Pentsatzen dut baiez. Eta tipitetik, gaztetikan pilota maite izan duzu beraz? Eskolan etzen ginen, launtartian, etzen ginen hainiz pilotan. Eta gero, hamala urtetan, hemen pastelero manin duten, hemendik 100 metretan. Eta etortzen itzen. Plazan, beraz? Plazan, hemendik 100 metretan. Eta etortzen itzen, kasik 100 guziz, trinketa hontat. Eta hor ezaltu nuen, ungi Leon Dongaitz. Eta bere kontra ere bai, aritu? Bere kontra itun esekoleko aldiz, bazituen 74 urte, ni baino 3 urte gehiago. Eta beti pilota eskuan zuen, eta itzen ginen xokoan anintzaldiz, eta bertze aldian eba, trebeska han, pankopia bertzen okitu, eta gaztegi ikasi nuen partida galtzen. Beti idazten behin duen. Eta eskua zuten izigarri fina. Izigarri fina, ungi hartzen zuten eskua. Nahi zuen lekuan ematen zuen pilota. Eta haitu dut, mementeko benian, sakatzen zuelaik, ebe nahi zuela, atxemeten zuela, gibeleko sarien potua. Oneraino? Oraino, nahi zuela atxemeten zuela. Iziarrezko prezizionia zuten eskua. Nahi dut memento berian, Leon Dongaitz gizon ona zela. Eta hemengo familiake, etxontako familiake, gaztiak maite zintuen. Maite ziuzten. Eta ematen gintuzten pilotak, aitzeko pilotan, aitzen ginen sekulako demora pilotan, eta beti urririk. Eta hori guk ez behar ginen diru anitz, konten ginen. Aitzen ginen beti pilotan, eta ez ginen deus lipatzen. Bintzatu! Doble! Mezortzit emeletzi. Eta baita ere, gero sortu duzu beraz eskupilota maite duzulakotz, eskupilota deitzen den elkartea. Zer gaitik eta zendako? Pilotariak aizien zartzen, gaztean igaten zen errubiat, eta egia da elkarte bat, behar zen, baina 2008an behatzean ez ginen gauza initzikin. Ingintuen partida batzuek, eman gintuen frontonetan, Plaza Librotan eta trinketetan eman gintuen baitzien erritiki hainitz pilotik etzen lekuak. Jendeatik itzena izen, eta nik segidan 2008an galetu nion Pampila duzeri, ian etzen etorriko gaztiak antrenatzeat. Antrenatzen zituen, baizien gazte honan, lajaldukazu eta hospital toideen denak. Eta guk, antrenala, guk atxematen ginen partidak, biltzen ginuen dirua beti ematen ginoten pilotarieri. Eta hola, batxe, eta jendia beti interesatua da, nabazu ikustia gaztiak eta. Eta jendia beti gehiago heldu. Hortako hori, lan handi hori egiteko behar da denekin ungi, izan federakuntzakin, izan klubekin. Behar da, lehenbiziko lan handiena klubeak itute. Haiek ez bale uste gaztiak antrenatzen, gero ez gaztiak izan. Gu itentugu hartu, behin amazazpi, emezortzi urtek ituztelaik, bakizu, izaten duzte dudak, ial urrubi gaindelaik, eta ez dela, gainta badie guai gaztiak, eta aie berdie baita ez hartu.
eta pilotean aiazi. Angelun ere, pilotarianak deitu turnua lagundu duzie, esku pilotatik. Izan ginen behin pilota hautaketa zela, zurekin eta baita ere aipatu duzun dukazu famatuarekin, pilotariarekin. Orduan, bi batit hor ziren, proposatzen dautziet ikus dezagun, beraz orduan egin genuen gaia, eta beste ilustrazio batzu ikusteko zein sustraituta dagoen hemen, errotua den hemen esku pilota, zuei esker. Pilotarienak deitu Angeluko trofeoaren argazki ofiziala goizuntan, 10. edizioaren piloten hautaketaren karietarat. Eskularien pesta handia, gazteak erakartzeko ere bai, pilotazale horren iritziz. Torneo hauk beharri badiet eta pilotari hobenak gaidie, baina nik gero torneo txikitan izan amotzen, txikitan ero torneo politetan, izan amotzen, izan getarin, izan donera ere boizunen, hori denetan ematen dut gaztiak pilotean hitzeko, eta haiek bertuzte ikusi torneo handiak, eta hola pilotari gaztetaik, eta horreko pilotari honak, eta pentsatzen dute, gero behar baituko dira hemen. Uneko oberenen artian, gazte bat, ilusioz betea. Gazte etortzen nintzen nire burasuekin ikustea, Salau, Altari, Muskarditz, Zorroet, eta egia da placer handiarekin etorriko niz, aurten pilotari gixaz hemen placer hartzea trinketa untan. Urruñatik Makearat salto bat egin dugu, Alain Duboirekin egoiteko, baina ez Makeako auzapezarekin juntatzeko, baizik eta esku pilotaren buru berriarekin. Mil esker beraz gurekin bat eginik? Mil esker zier, eta ongi etorri Makeako herri untarat, eta plaza untarat. Egia da plaza edera dugula prezeski esku pilota aipatzeko. Noski batida aipatzen dugu eta pilota munduan aipatzen baitira plaza gizonak. Plaza gizon dugu zinez adiskidea. Zer dira, beraz, plaza gizon baten izaiteko kalitateak, bertuteak? Uste dut, batitiak zinez pilotako amodioa handia duela. Eta bere egun guziak, eta uste dut gauaze, ametsetan, beti pilota gogoan duela. Eta haren xedea da, eta undainotik pilota hori beti mail hobenean atxigitzea. Uste dut ere beti entxeatzen dela izan dain federazioniakin, komite territorial horrekin, kluba, jokolariekin, beti eliarekin mintzatzea, partikatzea pilotako munduko arazoak, eta biztanda ez dela beti erretz, beran gauza hori beti jokatua da. Baita ere, partaideak badirela, orduan ekonomikoki susengoa emaiteko, eta badutuzte esku pilotaren lagunak badirela. Bai, ara, esku pilota lagunak gaur egun badira 1.200 bat lagun, eta beste enpresak eta laguntza 100 bat bada, tipita handi. Nahi badugu balore horiek atxiki, eta kultura hori atxiki, eskola kultura hori, gure lana da hemen, eskolegiko jendeen eta enpresen lana. Erranduzunaren ilustratzeko proposatzen dut ikus dezagun orain dela 2 urte Milafrankan egon bai ginen. Milafrankako kirol elkarteak, bertako klubak antolatu turneo baten karietarat. Han sekolako giroa zen, mukuruz betea zen trinketa, esku pilotari esker eta bertako Milafrankako eta pilota elkarteari esker bizi genuen mementua. Asteburuntan eskulari elkarteak elitro bere lehen lehiaketa uneko 8 pilotari oberenekin antolatu zuen. Atzo, Milafrankako trinketean finala jokatu zen. Aurtengo txapeldunek, Larralde Bilbaok, Gorriz jantzirik, Intxauspe Arizmendi, 23 gainitu zituzten. Estilaren ere nahiko luze jokatu ginen, beraz lau pilotariak nahiko nekatua ginen.
Baina nik uste ritmo honean jokatu dugula, partida polita zela, egia da Thierry sekulako partida egin dela, intxospek ere ongi lagundu duan zinean. Baina horra, guk Peiorekin uste dut ekipa benetan azkarra egiten dugula, konfientzia asko dugu elgarrekin, partida gogortu dugu bukaera arte. Emaitzei dagokienez, pareen arteko aldeak ez zuen partidaren maila irudikatu. Zinez pundu hainitz, ederki lehiatu baitziren. Hainuen sakatu bekio pixkat, ezkerretik. Ez naiz kausitu eta bisintxok denak eraman ditu, beraz hola zaila izan da pixkat. Thierry defentsan ikaragarri izan da, lotu dira bururaino. Beskoitze, Mugere, Leuntze eta Mila Frangako pilota eskola eta taldeak batzen dituen eskulari elkarteak ospe eman zion euskal pilotari. Bien. Partida. Txalo. Nola hasi zerazu pilotan, zer gaitik? Nire aitatxeari zen pilotan eta voilà. Eta zure kasua? Parce que mon père, il était champion du monde et j'ai envie de faire un peu comme lui. Espero dut ala izaitea, eta biak anaiak zugazte famili handi bat, zeinek pilotari onak eman dituen. Bai, aitatxi ona zen. Alors moi j'ai envie de faire un peu comme mon grand-père, c'est lui qui m'a donné envie de faire ce sport. Galdera bat ere bai, jakin nahi nuke, zer duzun hor? On met des tacos et on recouvre de sparadrap et après on met du verre, du double de face et après on le colle et on joue. Eta zer ekartzen dautzu orduan? Ça fait moins mal et voilà. Eta ziek ikusten dut ez duziela erabiltzen zer gaitik? Oraindik ez dut mina hartu eta maite dut takorikin gabe. Gehiago sentitzen baituzu pilota? Ez dakit eta ez dut eman oraindik tako bat. Zinez hemen urruñan bada pilota zaletasun bat eta geroa hor da, baina beti formatu behar dira. Beti formatu, eta ni hortarik pasatu naiz, eta ni maite dut pilota, eta gazteak entrenatzen maite dut, eta hortzinen lau gazte, agian atatuko die, eta batez agian txapeldun izan die. Mina arrez dezaten, badituzte takoak deitzen direnak. Hori gero eta gehiago erabiltzen da, badirudi eskuaren bigarren azala dela edo lagua dela. Bigarrena, guk gutio ematen ginuen, memoai gazteak pilotak azkarra die, eta guk iten du trapuak, entrenatzaileak iten du kadetan, junioretan, eta guk iten du aurreri trapu eman eskutan, eta gero ongi behar da belotu eskua, baina guk iten du trapuak aurreri kluban. Biskat gaztetan netzat gutio eman behar da, eskua gortzeko, iteko biskat, eta gero handitzean trapu gehiago eman behar da, pilota azkarra die, eta jo azkarra utere, eta behar da eskua kasuman eskuari. Batit zure denboran etzen alakorik, eta orduan eskuak zauritzen ziren, mina hartzen zenuen? Jotzen ginuen, eta tartean mina hartzen ginuen, eta behin mina hartzen behar ginuen, eta ginen bi hilete pilotean nahi gabe. Hola zen, gero berriz eskua senatu arte, orduan hola zen. Trinketa guztiak difenta baitie, batzue badie biziak, bertzea die motelo, orduan itentugu pilotak, batzuek motelo, trinketa bizitako, eta bertzeak bizi xop, trinketa motoretako. Hola iten dugu, eta momentuan arrasungiak ida. Eta pilotari independanek zeurek arras min guti dute. Eta esku pilota delako elkartean, ere asmatu duzia alako pilota egan nahi dut, eta pixkat berezia edola? Hortako fabrikanta pumpa, Ander Ugarte, izigarri hona da, egiazki profesionala da, bertzealdeko pilotak horrek egiten du, eta holako izan batek egiten du pilotak egiazki berdien bezalakoak.
Hemen egiten ditugu pilota guztiak, tresnendako, rebote, joko garbi, pasaka, sare, larruzko paleta, eskuskako guztiak. Gero, erran behar ere bai, gure pilotak nahiko denbora iraupena dute, kalitate ona atxikitzen dute denbora asko. Lantegian, 6 langile daude, hemen ere, laguan jostea eskuz egina da. Baina pumparen indaga, pilota egiteko tresneria da. Anderrek, kategoria bereko pilotak egiteko teknika menperatzen du mekanikaren bidez. Tresneria berezi horiek gordetzen ditu. Hoi urte nitu nahi, badu 50 urte. Ez hartzen ginela, partida ikustatu nat. Segur orduan batzen jende gehiago zen, eta etzen parkini merkatua zen. Eta jendeak etortzen zion autobusian izan zen paletik eta donare garazetik eta denetaik. Orduan jendeak gehiago zen. Baina guai jende gutixo da, baina alaike berda baitez patxiki tradizion bat da. Jedu Saint Andrea Bayon, izi errezko fama zuen eta hori berda atxiki. Oita mamat partida itentugu urtean. Gaztia bat, gerote gehiago gaztiak. Gero pilotari gaztiak aiazten dugu, pampik entrenatzen ditu gaztiak eta gu aiazten dugu. Ils ont relancé la pelote, voilà, grâce à eux on joue toute l'année, toutes les fêtes de village, un peu partout dans le Pays Basque. Et nous aussi c'est un peu la compète parce qu'à chaque fois on change de partenaire et on sait qu'on a des parties à assurer au moins toutes les semaines. Et du coup voilà, on s'entraîne pour et après ouais, on s'amuse bien, c'est sympa. Bueno, niretzat plazera handi bat, ez? Enuen uste hemen jokatzeko aukera izango genuenik. Batez ere, hegoaldean ez dagoelako horren maila eta horrelako afiziorik trinketean. Eta bueno, hemen jokatzeatik oso pozik eta partidon bat egiten dugun. Orain, gaztek elkarrekin ere, hainitzetan manatzen dute, zuri, bego, hemen, euskaraz, eta hori ere polita da. Naiz da, non behitan batzutan entzuten den frantses hizkuntza edo, aigiagu bestenaz ere, pixkoat hori ere moldatzen, eganez euskaraz inberdera trinketeko joko eskualduna baita. Uste dute eskualdunak hori senditzen dola, ez? Hastian egon dugu zara, giroa, pilota, kantua eta hizkuntza, biztan da. Eta kantua, beraz, famatu bat ere? Pilota betitik da joko euskalduna, gure nortasuna eta aberastasuna, hainitz maitatuta zaindu behar duguna, iraganean hasten da etorkizuna. Gure pilota plazarat, gure euskara plazarat, gure pilota plazarat, gure hizkuntza plazarat, gure euskara plazarat. Lau seme badirela, Ezkurratarrak, beraz Patrick, Bruno, Philippe eta Pascal. Lauak pilotari, pilotazale eta bi zinez txapeldunak izan zirenak. Demis Patrick, Zenzarena, eta manuen pilotan. Eta biarena Bruno, manuen pilotan. Aizien biak ungi, baina Bruno izaten zuten problemak hanketan, eta gero ez zuen segitzen ahala. Eta gero, hirugarrena Philippe aizen txikitan,
baina gero egun batez gaitu nion, janeko 2 pilotan, eta haiko nahi duzu eitu akordeonian. Eta garen duen, igual baiez, eta hasitzen akordeonian, eta geroztik ez da gelditu. Eta gero laugarrena, Pascal, ura beti pilotan ditu da, eta sasoin edera indu. Eta nahi horretapena hundiena, eta Patrick, 33 urtetan, izatu zen Champion de France independent René Muscaritzen kontra, eta Pascal, urtetan urte bedian, Champion de France amateur, Jean-Pierre Iliaren kontra. Bikain. Hori horretapen handi bat, betiko, tartian penak antziz. Artxeboak ditugu. Nun Patrick zori gaizez goizegi zendu zena, baina bere omenez proposatzen dautzu, beraz ikus ditzagun irudi batzu, bera pilotan hartzen ari zelarik, Paskalenak ere ditugu ere bai, Waltariren kontra, borroka larriak izan ziren, behin Waltari famatuak irabazi zuen, txapelboa, eta gero ondoko urtean zure etxeak Paskalek irabazi zuen. Eta baita ere, Patrickek bazuen ardura ere geroaz gazteekin egonez eta gazteak entrenatzen eta kontseiluak ere, berak zugandik jaso kontseiluak beste gazteak ematen zizkien. Il y a un groupe qui va se mettre un rang ici à gauche et un autre à droite. Une fois, je vais taper à la planche et le premier, il va taper. Et après, celui qui a tapé à gauche, il s'en va se placer à droite. Et on fait le contraire, d'accord? Baionako musika eskolan gaude nun errekontratuko dugun Philippe de Ezkurra batitien bertze seme bat. Pilota eta musika hemen aipatuko ditugu. Konservatorioan esku soinu erakaslea baita Philippe. Mil esker, Filipe, biziki apreziatzen dut eta jazz kutioa duen eta zera pieza horrek etxaunek idatzi eta asmatu zuena. Aitak erraiten duen bezalaxe, zen pilota ala eskusoinua. Zea aukera autu gogorra izan zen? Biziki gogorra, hemen guk pilotako familia gira eta gero musikari bat ukaitea familian, pixka bat aitaren nahia zen. Eta nola nik ez dut ezatzeran, hasi naiz musika ikastea, eta gero eskuak loditzen zirenean, ezin zen dio akordeoia. Orduan, autua hori gogorra izan da. Musika ipatzen baitugu, sustraik horinak egin letrak edo hitzak hartu dituzu eta zuk konposatu duzu beraz musika. Eta bai, nola sustraiek ere egin du pilota horrean. Haineken hori, ados. Hori da, eta ideia etorri zait galdetzea hitzak ederrak eta biziki ederrak dira euskara pilota euskara eta nik sortu nuen musika. Mil esker, Filipe, usten zaitugu musika jotzen, musika batekin bukatzen da, hoi egiten dugun bezalaxe, edo maiz egiten dugun bezalaxe gure txirita. Laster berriz ere txiritak kantatuko du, edo musika, edo pilotan arituko da, edo musika joko du. Laster arte beraz, anartean, beti bezala, ongi bizi, izan untza. Adio. Zuri.